bihurtzen dugu kantatzeko gaia, ardizagun eskuan, intza eta laia. Kriston partida txopa ez da? Bai, nik uste dut gorriak eragin handia izan zuela. Hauz nago. Konzertu, hasi nintzen atzo euskarako proiektua egiten eta zete zer okurritzen. Ez dakit, agian liburutegira joan gaitezke. Nik uste dut horko jendeak informazio asko ukiko duela. Por txerto, azkenean Gabriel Aresti liburuz egingo dugu, ezta? Bai, hori da. Ideia hona iruditzen zait, igual Antxonekin joango naiz eta ea zerbait hartutu dugun. Ados, ondo. Krista prestu bat bailitzan, asto badago elizan. Hantxe da abiatu beboten ganantza, eta beste bat dela ematen du antza, ainaharen oto. Hemen da. Ea zerbait aurkitzen dugun gure proiekturako. Goaz. Gabriel Aresti 1992 urtean jaio zen, Bilbon. Desietaren familia ezin euskalduna, 10 urterekin euskara hitz egiten ikasi zuen bere kabuz. Hori eta gero, merkataritza ikasketak egin zituen. Ikasketak amaitzean, kontulari lanetan aritu zen urte batzuetan. 21 urterekin, Guatemalako eusko gogoan argitaratu zituen bere lehen anerkiak. Ondoren, hainbat argitarpenetan kolaboratu egin zuen. Egan, zeruko argia eta euskara, besteak beste. Horretaz gain, literaturari eskaintzen zion denbora askea. Azkenik, 1975ko ekainaren 5ean hil zen, Bilbon. Manera ezagunea, joginen egunean eta kantatzen dugunean. Egarriek enduteko daukedaz. Mendeko zuez Gabriel Arestiren behar dituzuen liburuak, bale? Eskerrik asko. Hemen, atal honetan. Horre dira. Bere bizitzan zehar, genero literario guztiak landu zituen. Poesia, novela, ipuina eta antzerkia. Idazle oso arrakastatsua izan bazen ere, hasieran ezen horrela izan. Bere literatura lanak, Maldan bere izeneko idazlan filosofiko bat, ezen arreta bere ganatu. Ondorioz, Arestik krisi kreatibo bat pairatu zuen. Krisialditik ateratzean, Arestik bere lan arrakastatsuenak idatzi zituen, harri seriak konposatzen duten lanak. Lan hauetako batek, Harri eta Herri hain zuzen, Horixe saria irabazi zion, 1962an. Sari hau berriz ere irabazi zuen 1975an. Euskal Herria lanagatik. Informazio mordoa lortu dugu liburutegia. Iñaki tontoa denez ez zuen zer ulertu, nik apuntatxo eta ere. Oso ondo dago. Ia proiektua amaitu du, baina pizkat informazio beratzen zaigu. Bai, bururatu zait Gabriel Arestiren influentzia buruz egitea proiektuaren amaierako partea. Adibidez, elkarrizketa bat egin dugu. Igorren osala uste dut euskeran aritu dela eta berarekin egin dezakegu. Ados, mezu bat bidaliko diot. Kaixo, Netiu. Egunon, Igor. Bueno, dira. Jakin nahi dut, nolakoa da ari poesia zure guztiz? Beitu, Gabrielen poesian bi aro biztuak ditu. Lehengo arroa da Maldan bera, eta bigarren arroa da poesia sozialera. Eta oso poesia herrikoia eta oso ezberdina dira. Eta jendeari egin zion lana, nola jendean eragin zuen eta zer uste zuen jendeari buruz eta horrela, zer uste duzu? Hombre, lehengo poema liburu aziozko balio handiena daukana gaur egun ikusita, horkabean pasatu zen, Maldan bera. Baina Harria aroarenak hiru poema liburu horiek, Harria eta horiek, eragin handia izan zuen eta poema batzuk gaur egun oraindikan presente daude. Gainera Oskorri taldearekin lan egin zuen eta lan bikainak egin dituzten elkarrekin. Eta beste ez zen euskera aberria eta erlijioa, beste ikuspuntu bat zeukan, gizarte sozialarena, eta batzuek baztertu egin zuten eta baina ez. Berak gainean oso moldatzen zen, oso jende ezberdinekin, bialderekin, fascista zenekin ondo moldatzen zen, jende erlojuekin ondo moldatzen zen, oso pertsona barria honekoa zen. Omen zan, nik ez duen ezagutu eta. Bai, oso interesgarria. Oso datu asko eman dituzu eta oraindik barnatu behar ditu. Azola da zaizu hemen guztien badugu entrevista? Ondo, gainera
gainera nik lan asko egin baditut, ernaizu bezalakoak, beti zaude parrandan, lagunekin balin badan, neska lagunarekin, gauza izbit egiteko. Ikasleok oso ondo bizi gara, bai. Oso ondo, Bueno, itere ikasleok hobeto. Vale. Ta gora beti, ai gora lapurdi, euskerak bizi gaitu, eta bizi bedi. Gora ta gora beti, ai gora lapurdi, euskerak bizi gaitu, eta bizi bedi. Goran atzadoa, agudo kapitala, eta lapurdi, beti dago apala, aldre besturi, dago mundu zitala. Konformatzen ez bagara, ze pekatu moretala. Gora eta gora beti, ai